Bermeoko jaiak dira. Irailaren 16an gaude, Santa Eufemia eguna. Oso berezia Bermeoko herritarrentzako. Mahoia da protagonista. Gaur nekazaritza eta abeltzaintzako produktorentzako egun ederra da. Horregatik, produktu ugari ikusi ahal izan doguz, txosna eukitzeaz gan. Tenéis de café, tenéis el vasco, tenéis de arándanos, tenéis de frambuesa, tenéis de chocolate, de café, tenéis de todo, ¿eh? Se puede llevar un medio, dos medios distintos, lo que entero, lo que se quiera, o trocitos. Podéis probar, sí. O trocitos, se puede llevar lo que queráis. Mira dónde han venido, ¿eh? Esto los hacemos en Orozco, en el caserío, ¿eh? Si no, pide cita y los vamos allí.
Ohikoa diran estia, euskal pastela, gazta edo lorak saltzen aritu dira bertan, besteak beste, eta zelan ez, taraskan, zaldi, behi eta astoak ere egon dira. Eguerdiko 12etan, Goiko plazan, egon dira udaletxekoak, txistularien laguntzaz ohiko doinua entzun dute eta lamerarantz jaitsi dira, bandera eta makillagaz. Gaztelurantza biau eta bertan urterolez dantzak burutu dabez musikarien doinu eta abesti tipikoekin. Lamerako parkean herrikirolak egon dira umeentzako, jende mordoa egonda produktu tipikoak erosten eta amaitzeko Gaztelun bertan bertso saioa burutu da.
Jaiak amaitu arren zergatik, egongo gara zerio. Gaurko giroak ezete deusku, umore honik balio. Bertzotan gatoz gure herriman, gorrotota amodio. Ez dakit zenbat garren urtean, eguerdion